gaur Twitcheko emanaldiakin arazoren batero badugula, une Bai. honetan. Bai. Baina, bueno, behintzat irratian egon bagaudela. Vale, hori beti, Eta, bueno, gaia komentatuko ditugu, entzuleentzat behintzat funtzionatuko du. Eta Bai. ikusiko dugu bideoa bestela YouTubera ere karratuko dugu gero. Vale, ederki. Bueno, Luisxo, egia da, oporren osteko lehendabizikoa dela hau, eta gaiez beterizatuz gaurkoan. Ze, gauza asko aipatu nahi ditugu 11 bitarte. Bueno, gauza asko, udako sustatuko azkenengo asteetako albiste zehatzetan baino gehiago, pentsatu dut, udaren errepaso batean zer komentatu daitekeen euskara eta internet gurutze bide honetan, ezta? Eta iruditzen zait streaming plataformekin gertatu diren gauza batzuk, horretxek merezi duela komentarioa. Bueno, streaming plataforma bati zehazki hitz egingo diguzu, gainera. Bi aipatuko ditugu. Bueno, aipatuko ditugu danak, zenbait albiste ere publikatu ditugu, estadistikekin mundu mailan zizu ikusten diran gehien, eta baita ere abuztuko mezu akaso inork gutxik irakurriko zuen batean, badago artxiboan euskal audientziek ere ze kontsumitzen duten, eta bueno, pues, datu interesgarriak irten dira alde horretatik, baina edukiari begiratuta, bi plataformatan, eta segurazki dira erabilienak, euskarazko edukiak azaltzen hasi direla, hori izan da albistea. Bueno, euskarazko edukiak pixkanaka agertzen hasi dira, eta kontsumitzen ditugu ere, noski, bai? Hori ikusteko dago, ze kontsumo datuak ez dakit, baina iritsiko gara kontsumitzeko modu erraz bat ere sortu dalako, beste webgune euskaldun bat ere sortu dalako, horretaz informatzen duena. Baina, bueno, lehenengo udako albiste horietan, lehenengo nobedadea uztaila amaieran eman zuen Netflix plataformak, Itsasoko piztia izeneko animazioko film bat euskaraz bikoiztuta estrenatu zuenean. The Sea Beast inglesezko tituluarekin mundu guztian estrenatu zuen, eta aldi berean euskaraz ere bai. Nobedade hori aipatzeko modukoa izan zen. Bai, aurrentzako eduki bat, eta bueno, euskarazko audioa jartzea duzun bezala, beste hizkuntza aukera batzuk ere badaude, azpitituluak ere bazoden, baina bueno, umeentzako edukia izatean, hobeto izaten da nik uste dut, aukera egon da, bikoizketari kasu egitea. Baina, gero, estrenaldi horren ondoren, etorri dira telesail pare bat eta 5-6 pelikula, estrenaldiak, Netflixeko esklusiboak, eta horietan ere euskara azaltzen hasi da. Ez dut uste ordutikan egin dituzten estrenaldi guztietan euskara dagoenik, baina batzuetan bai. Eta, bueno, pues ikusi ditut film batzuk, bueno, gero guztuak dauden, pim-pam-pum pelikula bat ikusi nuen, The Gray Man, Ryan Goslingekin, eta hola, zitzaren asko gustatu, baina euskarazko azpidatziekin ikusi nuen. Eta azpidatziak, Luxo, barkatu, ongi zehatzak ziren? Bai. Pena, zehatza zen? Nik izango nuke, profesional batek, itzultzaile profesional batek eginak zidala. Eta, bueno, gainerako materiala ere, bueno, ikusi izan dut, fitxategi batzuk eta hola ikusi ditut. Ez dut euskarazko material guztia kontsumitu, baina pixkat bai eta ondo. Eta pues alde horretatik, bueno, pues txalotzekoa. Eta bikoiztutaren kasuan, beste animazioko telesail bat ere osorik badagoela, umeentzakoa dalako, robot erraldoien, ez dakiz zer alako, Mazinger Z zahar batzuon pertsonaien berregik eta moderno bat bezala, eta hori ere Netflixen euskaraz bikoiztuta. Eta orduan, oso ondo. Eta hori, uztaila maieratik, hola pixkat erregularki gertatzen ari dan bezala, beste plataforma ezagun batek, Amazon Prime Video delakoak, hau pixka lotuta dago Amazoneko erosketak egiten dituzunean jasotzen duzun, txartel berezi bat bezala erosketak azkarrago, deskontu batzokin eta azkarrago iristeko pedidoak, eta beste bentaja da telebistan
konektatu ezkero mugikorrarekin edo telebistako smart aukeren bitartez daukazula beste streaming plataforma bat. Eta hor ere azaltzen hasi dira, bikoizketarik ez dut detektatu oraindik, baina bai azpidatziak. Filmeetan, adibidez, 13 bizitza izeneko film bat kontatzen duena orain dela 3 edo 4 urte Tailandian futbol talde bateko mutikoak nola geratu zian, leizezulo batean, uholdeak isolatuta eta nola reskatatu zituzten, historia hori kontatzen duen film interesgarri bat, pizkat klaustrofobikoa ere bai, baina majoa, eta hori ere euskarazko azpidatziekin, eta onak, esango nuke, problemarik ez. Eta baita ere, iraileko estrenera aldia egin duena Amazon Prime Videok da, Eraztunen Jaunaren istorioan prekuela edo aurretiazko munduak, Tolkienen munduaren sorrera garai batzuk, elfoak eta orkoak eta saltza hauek, hori kontatzen duen boterearen Eraztunak izeneko telesaila. Eta hau, honen bestez lau iraila hasieran izan da, eta 4 kapitulo eman dira, eta 4 daude euskarazko azpidatziekin lehenengo unetik. Gertatzen dena da, hau katalanez audioan ere bikoiztuta ere azaltu dala. Hori irakurri dugu, ezta? Bai. Eta euskaraz momentuz agindu dana, momentuz azpidatziekin, baina audioak iritsiko dira. Bikoizketa ere iritsiko omen da. Orduan, orain ikusten ez duenak, igual bi aste barru, aste bat lehenengo kapitulotik ere, baliteke jada euskarazko bikoizketarekin ikusi ahal izatea Eraztunen Jaunaren fantasiazko mundutxo hau. Nik lehenengo 2 kapitula ikusi nituen, eta bueno, Tolkien eta mundu hori eta Eraztunen Jaunaren mundu eta gustatzen zain, eta bueno, baleko eruditu zitzaidan, eta euskarazko azpidatziekin ikusi nuen, eta ondo. Horren berri ere eman genuen sustatun. Orduan, kontua da, ez bakarrik nobedade hauek, txalotzeko aldianak, beste batzuk geldi daude, ez dute zer egiten, HBO-k ez du ezer egin, eta Disney Plus ere dala beste izen nagusia, streaming plataformetan, eta arek ere ez errez. Baina, bueno, zer dagoenan eta hemen, webgune bat ere sortu da, eta da, zer non ikusi. Zernonikusi.eus webgunea. Hori da. Erakutsiko dugu, ze azkenean mandoetatik komentatzen diate bagaudela Twitchen. Twitchen eta partekatzeko moduan gabe. Irudia partekatuko dut, ahal badut. Vale. Webgune honetan, orain ikusiko dugu honetan, zernonikusi.eusen, ora gertzen dira nobedadeak euskaraz ikusi daitezkenak. Hori da. Hementxe daukagu, eta hau ere udan inauguratu zen, orduan bikoizketen berri emate zuten, baina orain azpitituluak ere bai. Vale, hemen denetik dugu, edo telesaiak dira bakarrik? Abisatzen du. Telebistatik ikusten nahi garen nobedade horietan. Kategorien arabera. Hori da, kategoria batzu daude, baina lehenengo biak telesailak dira, eta hirugarrena ikusten dugu Samaritan hori. Hau da, hain zuzen ere, ikono batzuk ere esaten dizute, nun dagoen, Primeen dagoen, bestean dagoen. Eta AZP izeneko ikonotxo bat ikusten dut, horrek esan nahi du azpititulatua dagoela. Bozgorailoa baldin bauka, esan nahi du, bikoiztua dagoela. Eta bizeinuak ere izateare posible da, hain zuzen ere ikusten dut hemen, mugarik gabe edo sin limitez, hau da, Elkanoren mundu bira kontatzen duen telesaile espainol bat, baina hala ere, dago bikoiztua, entzun dezakezu Elkano euskaraz entzun nahi baldin baduzu, pues euskaraz arituko da, baina Magallanes bai uste dut. Eta azpidatzia bi aukerak daude. Orduan, eta baita ere, hasierara joan ezkero, plataformen araberako, plataforma anitz zertzen dira, zentzu zabal batean ari dira lanean, YouTubeen ikusi daitezkeen gauzak ere bai, nahieran EITB zerbitzuan ere pelikula oso batzuk ere badaude, orduan, streaming plataforma kontzeptua baino, ari dira eduki gehiago zertzen, ezta? Eta lehen esan dut, HBO Maxek edo Disney Plusek ez dutela ezer egiten. Momentuz ez. Ikono bat ez, baina HBO Max klikatzen baldin badugu, film bat dago, kontuan da euskarazko film original badela, Nora,
eta Hor, ez da ezer itzuli behar izan, ez? Edo... Hori da, Lara Izagirre zuzendariaren lan bat izan zan hau, eta, bueno, pues, euskarazko audioarekin dago, eta, bueno, pues, orain klikatu dut, eta ikusten dugu, gainera, dokumentazio lan bat egin dutela, eta, bueno, webgune txukun bat. Bai, eta badakigu, ez zaitut orain, larri batean jarri nahi, baina badakigu nork sortu duen, edo... Nik uste dut, pantailak euskaraz izeneko mugimendu kolektibo horren inguruko ekimen proaktibo badela, ez? Bueno, protestak eta holare antolatu dituzte, eta zentzuzkoak eta ere bai, adibidez, joan den astean Donostiako zinemaldiari begira. Hori da. Ze, bueno, zinemaldi horretakoan niri ere lotxagarria eruditzen zait. Bai, aurten, okerrez banago, inoizko portzentairik basuena eskainiko da, edo eskaintzen ari da, zinemaretotan, aurtengo Donostiako zinemaldian. Filma, euskarazko filma, gutxi. Ba, ez dituzte azpidazten. Kanpoko material guztia azpititulatzen da gaztelaniaz, baina gutxiengo bat euskaraz. Eta hau entzule gipuzkoarrak entzun beharra dauka, Bilbon, Zinebi izeneko zine dokumentalaren, bueno, ez da bakarri dokumentala, baina, bueno, pixkat, eta ez da ere hola nazioarteko maila honetakoa ere ez, baina Zinebin egoten dian film guztiak, bi hizkuntza ofizialetan azpititulatu egoten dena. Hau da, egiten da gaztelaniaz eta euskeraz. Eta, orduan, Bilbok goleada hori sartzea Donostiari, ba, norbait lotsatzeko balio beharko luke, ez? Balio beharko luke, bai, edo... Berdinketa behar dugu. Eta ez post zero, hau. Bueno. Eta hauxe. Bueno, pues hauxe zer non ikusi, eta, bueno... Bertan sartu, eta... Hori da. Ditugu nobedadeak, bai telesaiak, filmak, aurrentzako marrazki bizidunak, hauek denak, esan duzu moduan, batzuk azpitituloekin, beste batzuk bikoiztuta, bueno, hortxe, zer non ikusi.eusen. Bai, hori da. Eta, bueno, honen berri ere eman genuen sustatun. Igual ez dago albistea azken asteko edukietan, baina, bueno, nahi nuen, ez dakit, udako kontu... Bai, errepaso txiki bat egitea. Errepaso bat, plataformen kontu honi interesgarri eruditu zaidalako eman diren aurrera pausak. Bueno, gainera, plataformen inguruko albisteak egunero eta egunero ditugu, kontsumo hori ere handitzen, areagotzen ari da, beraz, bueno, hori... Bai. Hain ere jorratuko dugun gai bat. Hain zuzen ere, hau bukatzerakoan, Twitterren botako ditut, aipu batzuk eta zenola ez dauden sustatuko azalean esan ditugun albisteak, bueno, botako ditukola entzule edo Twitcheko ikusleek errepasatu dezaten, botako ditut, lotura batzuk, begira, hau uztailean izan zen, baina begira, errepasatu hau, eta taka. Bai, Twitterren bidez botako ditut estekatxoak. Vale, komeni da ere, gogoraztea, Leicester, ataioka dugula, egunean behin denboraldi berria, Luischo, eta mendurade batzuekin. Bueno, 10. denboraldia, 3 urte eta erdi sortu zela joko hau, eta, bueno, udako oporrak luzeak hartzeagatik ere famoso gara, baina kasu honetan gainera, udaberrian eten bat egin genuen, Aste Santuaren ondoren, aplikazioa berritzen egon gara. Diseinuz berrituta dago, galdera sorta berri batzuk ere bai, funtzionalia batzuk alderdi teknikoak pixkat Android eta iOS sistemetako eguneraketa batzuk eta egin behartzean, eta atxeden batekin hartu dugu, bueno, Kodesintaz enpresak sustatu egiten duenak egiten du baita ere egunean behin, jakingo zuten batzuek, baina, bueno, gogoratzeagatik, eta berriztuta dago, eta, bueno, pues, 12 asteko denboraldi bat izango da astelehenetik abendura arte, EITB izango da babeslea, eta ondoren final telebisatu bat egongo da, datarik gabe, baina Eguberritako jaien ingurukoa, segurazki. Vale. Eta, bueno, beste berritasun bat agerikoa ez dana, baina, bueno, aurreratzen dizut, eta da, egunean behin prest dago momentu honetan, beste hizkuntza batzuetan irteteko ere bai. Bai, prest dago. Prest dago. Eta
suerte pizkatekin, laster beste bertsio batzuk egongo dira, beste hizkuntza batzuetan. Euskaldunontzat jokatzeko moduan izango den edo ez, segun eta beste hizkuntza horitakorik ezagutzen duen norbaitek. Vale. Baina, bueno, jokoari bultzatxo bat ere, eta bere irauteko eta eusteko kapazitateari laguntza pixkat emango dio aukera horrek, edo hori espero dugu garatzailea. Eta beste hizkuntza horien zerrenda luzea izango da? Ez. Vale. Baina gutxienez... Laburra izango da, baina, bueno, Vale. Orain arte bat, eta igual laster, beste bertsio batzuk. Teknikoki lana egin dugu hola funtzionatu izateko. Sistema garatzerako orduan horrek zailtasunik edo... Bueno, teknologian aldetik, bai. Baina kontua ez da, egunean behin beste hizkuntza baten egongo danik, beste aplikazioa izango da, beste izenburu bat uki behar du. Beste izenburu bat, bai. Eta, bueno, pues, alako beste pare bat, akaso aplikazio dendetan, App Store horietan egongo denik, ari gara. Vale, ari zarete. Bueno, itxura berrituarekin, eta egunean beinen 10. denboraldiari hasiera emango zaio, irailaren 26an. Datorren astelenean, eta, bueno, lehenengo astean jada telefonoak opari, irabazlearentzat bat, eta gero bestea zozketaz, eta, bueno, eguneanbehin.com/10d, hor daude babesle guztiak, eta, bueno, pues, publizitatearen babesa badu produktuak, eta aurreko demoraldetan, 60.000 lagun aritu izan dira jokatzen egunero, astean akumulatuta 70.000 araño, nahiko estable izan da, iraungo du? Bueno, ikusiko dugu. Ziurrenik bai. Bueno, jokoek ere ziklo batzuk eta baituzte, ez da, nekearenak eta hola, eta, bueno, ezin dugu esan, baina esperantza egunean beinek jakin izan du, esan duzun bezala, atxeden txiki bat hartzen, eta orain ziurrenik, ziurra operazio honetan askok bat egingo dute, berriz espero dezagun. Nik vigilatuko dut, aberzuk jokatzen duzun, ala ez, bestela bronka botako dizu da torna. Bai, arraztu guztiarekin gainera. Bueno, Luischo Fernández. Txantxe izan da, ez da oinor behartuta jokotxo baten denbora galtzera. Baina galtzekotan minutu bat izango da egunean ez gehiago. Hori du bentaja egunean behin jokatzeak. Egunean behin, bakarrik. Bueno, Luischo, eskerrik asko, asteburu bikaina pasa, eta hurrengo astera arte, bai? Plazer bat izan da itzultzea ona, eta ikastu urte honetan ere ala jarraituko dugu, espero dut. Bai, noski. Seguindo, eskerrik asko, Luischo. Agur.